hitzaldi honek EHUren laguntza dauka, eta berei eskerrik asko, eta dakizuen bezala, lehenengo hitzaldia, hitzaldi orokor bat izaten da, eta ja, hemendik aurrerako hitzaldiak gehiago zentratuko dira hizkuntza bakarrean. Suposatzen dut zuek ere ilusioz etorri zaretela gaurkoan Carlos Zerutuza entzuteko, freelance kazetaria eta bereziki sentsibilitate berezia duena hizkuntza eskubideen, hizkuntza zapalduen, hizkuntza biziberritzaren inguruan, eta gaurkoan bere ekialde hurbileko lan hori jorratuz, kurduak eta amazigak ekarriko ditu, eta baita bere esperientzien zakuan dituen horiek gurekin partekatu, eta honekin emango diogu hasiera 6. hitza Inamintzoni, eta gogoratu, ja hurrengo astean bertan gaur 8 hasiko garela beste hitzaldiekin, hitzaldi espezifikoekin, eta Zorabieraren txanda izango dela, eta Iban Igartuak emango duela hitzaldi hori, ja asteazken arratsaldean izango da, 7etan, Oian Ederren, eta gogoratu oraindik izena eman ez duzue, uegun ordaindu erosi aldituzuela sarrerak, bai hitzaldika edo sorta osoa, nolabait esatearren. Eta hori, eskerrik asko etortzearren garai zaila hauetan, eta espero dezagun seguru asko gozatuko dugula gaurko hitzaldia, eta honen bestez ja hitza Carlos emango dit. Eskerrik asko gonbidapenari izkumotean. Eskerrik asko baina. Eskerrak eman egizkio Euskararen etxeari, entzute zait, hortik, bestela mikrofona jarriko eta. Eskerrak eman egizkio Euskararen etxeari, egia esan ilusio berezia egiten dit, hizkuntzei buruzko jardunaldi hauetan parte hartzeak ez, eta batez ere Gasteizen. Honeako bidean goatzen egin nintzen, Alboko Letretako fakultate hartan, hango kafetein emandako orduan danarekin, horrekin goratzen egin nintzen. Eta betxoniako bidean pasan naiz kafeteia ikusteko, eta hor da honen txikiagoa. Gaur egun gare baten zen katedral bat. Eskerrak eman izkizuet zuei ere, etortzagatik sasoi berezi hauetan, ikusi besterik ez dago nola kandana prezintatuta, eta foroak, eta... en fin, tokatu zizkidu garaiari. Gaiari helduz, hitzaren jabea kurduera eta amaziera biziberritze prozesuak ambiziosa ematen. Eta hizkuntza gehiago, geroz eta bide lagun gehiago, badira urte batzuk Oian Eder etxeak ueurekin batera antolatzen duela, eta Garabide eta UNESCO katedralen laguntzarekin egiten duela, eta ohitura den bezala, lehenengo hitzaldia, aurkezpen hitzaldia EHUn egiten da, beraz gaurko hitzaldi honek EHUren laguntza dauka, eta berei eskerrik asko, eta dakizuen bezala, lehenengo hitzaldia, hitzaldi orokor bat izaten da, eta ja, hemendik aurrerako hitzaldiak gehiago zentratuko dira hizkuntza bakarrean. Suposatzen dut zuek ere ilusioz etorri zaretela gaurkoan Carlos Zerutuza entzuteko, freelance kazetaria eta bereziki sentsibilitate berezia duena hizkuntza eskubideen, hizkuntza zapalduen, hizkuntza biziberritzaren inguruan, eta gaurkoan bere ekialde hurbileko lan hori jorratuz, kurduak eta amazigak ekarriko ditu, eta baita bere esperientzien zakuan dituen horiek gurekin partekatu, eta honekin emango diogu hasiera 6. hitza Inamintzoni, eta gogoratu, ja hurrengo astean bertan gaur 8 hasiko garela beste hitzaldiekin, hitzaldi espezifikoekin, eta Zorabieraren txanda izango dela, eta Iban Igartuak emango duela hitzaldi hori, ja asteazken arratsaldean izango da, 7etan, Oian Ederren, eta gogoratu oraindik izena eman ez duzue, uegun ordaindu erosi aldituzuela sarrerak, bai hitzaldika edo sorta osoa, nolabait esatearren. Eta hori, eskerrik asko etortzearren garai zaila hauetan, eta espero dezagun seguru asko gozatuko dugula gaurko hitzaldia, eta honen bestez ja hitza Carlos emango dit. Eskerrik asko gonbidapenari izkumotean. Eskerrik asko baina. Eskerrak eman egizkio Euskararen etxeari, entzute zait, hortik, bestela mikrofona jarriko eta.
eskerrak hona izkiot Euskararen etxeari, egia esan ilusio berezia egiten dit, hizkuntzei buruzko jardunaldi hauetan parte hartzeak ez, eta batez ere Gasteizen. Honeako bidean goatzen egin nintzen, Alboko Letretako fakultate hartan, hango kafetein emandako orduan danarekin, ez? Horrekin horatzen egin nintzen. Eta betxoniako bidean pasan naiz kafeteia ikusteko, eta hor da honen txikiagoa. Gaur egun gare baten zen katedral bat. Bueno, eskerrak hona izkizuet zuei ere, etortzeratik sasoi berezi hauetan, ikusi besterik ez dago nola ondana prezintatuta, eta foroak, eta... en fin, tokatu zizkidu garaiari, ez? Bueno, gaiari helduz, hitzaren jabea kurduera eta maziera biziberritze prozesuak ambiziosa ematen du oso. Bi hizkuntz, hauek bezalako bi hizkuntz hartzeak, eta kondensatu ahal izatea txarla bakar baten. Baina, enaiz hariko ez dut itzengo tipologia linguistikoa zitzengoet, nire honek bertatik bertara bizi izan dudan prozesu simetriko baten. Bai, azken 10 urteetan, bai Libiako amazigen artean, bai Siriako kurduen artean, izan naiz, prozesu bitxi eta polit baten lekuko izan da privilegio hutsa. Nola, egun batetik bestea, eta literala da, egun batetik bestea, hauek, bi herri hauek, eutxi dioten euren hizkuntzari, hainbeste urtez zabaldutako hizkuntz horiek, eta haidia, marka askoz galdutako denbora hori berreskuratu nahian, ez? Hasiko naiz kurduekin, datu orokor batzuk. Gano gutxi bera gaur egun zorionez danoakiu, kurduak bizi direla Ekialde Hurbilaren erdian, Iran, Irak eta Turkia eta Siriako muga horiek banatuta. Bertan jaientzen dira Tigris eta Eufrates, bertan daude sekulako petrolio eta gas erreserba erraldoiak, eta jakina bertan sortzen dira gaur egun, desde luego Ekialde Hurbilean dagoen korapiorik handien. Mapa honetan hori izakazute kurduak bizi die Siriako ipar-ekialdean eta gero hor ikusitzak ezure, hemen hori litzateke Kobani enklabea eta hori litzateke Afrin, gero itzengo dugu. Horietaz, baina funtsean hauek lirateke kurdueraren o kurmantzieraren zabalera duten eskualde. Siriako iparralde horretan. Irakurri besterik ez dago, ez? Esaldi honek laburtzen du Asartarren pean, bai aita, bai semea, azken 50 urte hauetan kurduek pairatu duten zigorra. Tumore hutsa. Ez dira arabeak estirpatu ingarria, ez? Hori izan da beren politika. 2008 nindun lehenbiziko bidaia Siriako kurduen gana, zientzia fikzio hutsa zen du. Olako beldurrarik ez dut inoiz ikusi, ez dut inoiz somatunik. Horrea jun, eta kontaktuen bidez, lagunak elkartu itezian bertan, eta lagundu iteziaten, pasa iteziaten telefonoak, eta horatzen naiz, 2008, pentsara ezagun 2008 da, 2011 aurretikoa, hau da. Sasoi bateko zira. Elkarrezketatzen baino, kurdueraz, kurmantzieraz idaztezun poeta bat. Jakina, ez zuen ezer argitaratzen, baina famatua zen kurduen artean zen bere obra behin artean nolapake klandestinitatean zabaldu itezan. Eman ziaten telefono bat eta esan ziaten itxoin barra gazu eta dituko ditzeu. Eta pesatzen du, Josus, hain zaila izango alda poeta bat elkarrezketatzea. Alako baten deitu intziaten eta zan pelikuletan bezala esan ziaten. Untzaik, tren geltoki parera itxoizatuan eta kotxe batek jasoko zaitu. Ala segin nun, eraman nuen kanpoaldera eta bertan topatu nun, elkarrizketatu nun tipua. Bere delitua zen, kurmantzieraz, bere ama hizkuntzaz idazten. Hori izan bere delitua. Siriako Rojava juna horretik, egon nintzen, Siriako errefuxiatuekin
Irakeko Kurdistan. Hau da, 2007 ateratako argazki bat Siriako errefuxiatuen Irakeko Kurdistaneko Siriako errefuxiatuen kanpamentu bat. Tipo honek adierazten du, tipo honek dokumentu horretan frogatzen du, dokumentu horrek jasotzen du bere izena eta atzerri jatorrikoa dela, atzerritarra dela. Orduan, estirpazio politika horien barruan, zer gintzan, 100.000 kurdu deskontatu erroldatik. Hau da, hiritartasunak kendu izitzaien. Orduan, pasaportea ez baldin badagazu, ezin duzu etxe bat erosi, ezin duzu semea dabe izen bat eman, etzea existitzen, hori izan helburua. Eta gizon honek zaukan pasaporte bakarrak 2000 artean zen dokumentu hori ez. 2007 behiratu nun interneten eta zer daki Siriako kurdu ez, kurduetaz orokorrean ezer gutxi genekiun, baina Siriako kurdu ez behiratu nun interneten abesertzen erderaz eta aurkitu nun artikulo bakarra, eta artikuloa zen El Paisekoa, eta izenburua zen Los kurdos de Siria salen de l'ostracismo. Orduan, artikulo hartan kontatzen zana eta gero errealitatea zertzan, etzeto zer nahi. Zeratik, El Paiseko kazetari hark Damaskotik lan intzulako kazetari guztik itezuten bezala, akreditazio batekin, gaur egun ere, prensa bisa batekin baldin bazoa Siriara, Damasko ninbadezula. Eta Damaskotik atala izateko baimenak eskatu behar duzu. Orduan, sasoi hartan, batez ere 2008, norbaitek jun nahi baldin bazun, Siriako kurduen gana ezin izkoz. Hunbatzan, turista gisa batekin eta lagunen kontaktuen bidez. Hau da, ofizialki, kazetari batek ezintzun lan egin Siriako kurduen. Tarek, inzitu nahi bat elkarrizketa Damaskon, preparatu zizkioten elkarrizketa horiek, eta aterazun konklusioa zen, kurduak ondo aiziela. Aiziela zulo beltz batetik ateatzen, ez? Gura gezurra zen. Hauxe zen, irudia Siria osoan. Asatarrak poterean egon dira 70. hamarkadatik, ez? 2000. urtean Asad semeak Basharrek hartu zuen poterera eta gaur egun hor dago, sasoi hartan Siriako ipar-ekialdeko eskualde hartan ere non nahi zeon bere irudia. Zeon, denda guztitan, lege, zeon barrazakan, komertze guztitan, denda guztitan, inkluso kotxe barruetan, pegatinetan, zan zerbait oso itoan. 2008. 2000 pasatzien urteak nintzen bueltatu, mine mantendu nituen harremanak, 2008 nindako harremanak. Eta alako baten 2011an dana irauntzen ari izan, dana aldatzen ari izan. Eta itzeiten duen kontaktoekin, orduan txegindako lagunekin, eta esatezien, pasaportea eman indigute, hau da, pasaporte bukatutako guzti horiei, bueltatu izitzein. Pentsatu behar dugu jende horrek seme alabak izan zituen. Orduan, pasaporte gabekoak horren kopurua askoaz izan. Eta 2011an zer da gertatzen ari izan. Sirian gerra batek eztan da entzun, batetik entzuten genuen gobernazioa, bestetik oposizioa, islamismoak fagozitutako edo jandako oposizioari, eta gero zeon, hirugarren sektore bat, hirugarren aktore bat zanak kurdua, 2012 inorrek etzun horretak, beraietaz hitz egiten. 2012 nire kolega gehiena jotzen zuten Alepoa, ez? Alepo bombardapean zeon, Homse bai, eta beraientzako hortzeon albistea. Eta albistea bat zeonan, niretzako albistea zeon Siriako ipar-ekialdean. Sartu nintzen, bueltatu nintzen, justu liberatu berri, uztailaren, 2008ko uztailean, eta esan nintziaten, uan sartzea dakazu, ze ordura arte ezin zan sartu. Irakeko Kurdistanik gaur egun ere Irakeko Kurdistanik egiten da bidai hori, eta benetan, izan da nire kazetaritza bizitzaren momenturik politena. Zeratik, sekulako energia zeolako kale, ez? Alderdi politikoak, pentsatu behar dugu, alderdi politiko kurduak ere ilegala zirela, orduan, ateratzen ari ziren. Ari ziren beren mitinak ematen aire zabalean. Sortzen ari ziren olako emakumeentzako zentroak. Sortzen ari ziren lehenbiziko eskola. Lehenbiziko kurduerazko eskola. Orduan, bertan,
bolondresek lan egiten zuten, eta lehenbiziko aldiz Sirian Kurmanjiera ikastezan ikasgela bat. Bai, oso momentu itzela zen, ez? Ni saiatzen nintzen historia osatzen, iruditzen zitzaiten oso historio politia, eta historio beti Siria olibe batetik, Afganistan batetik, beti zentratu iten gara miseri horretan kontatu beharrekoa jakinen. Baina, askotan baldin bakazu eskuartean historio positibo bat horrek ez osatzen, eta ez izu hartzen. Bueno, nire kasuan, zorionez, hemengo medioekin, berria eta garakin beti inkuratu hona izan dut, eta argiarekin ebai, eta historio hien aldeko apustu sendoa indute, ez? Baina sasoi hartan, nik esaten duen, hemen sekulako, hau da benetako irautza, ez da irautz bat armekin iten dana bakarrikan baizik, eta retaguardian, atzealdean, hor irautza dago gizarte mailan, gizarte zibila atera da plazara egun batetikan bestera. Bueno, apunte batzuk ematearren, hau da kurdueraren, kurdu hizkuntzaren zabalera. Fijatzen baldin bazatea hemen, berde iluna da Kurmantxiera. Kurdua 200 milioi baldin badioa, Kurmantxiera hoien herriak egiten du. Kurmantxiera egiten da Anatolian, Siriako ipar-ekialde honetan, Irakeko Kurdistango iparralde horretan, Irango muga alboko eskualde horretan, hau da, Irango Kurdistango hemen dakazten lerro horretan, eta gero Jorasan izeneko enklabe baten. Hau oso bitxia da. Hauek omen dira 16. mendean horra emandako kurduen ondorengoak, bertako txarrak, bertako xak, bertakoak, eraman izikun nango muga, Persiako muga defendatzearen, eta bertan instalatu ziren, eta gaur egun ere Kurmantxiera mantentzen dute. Zertan bereizten dira, elkarren artean ulertzen dira, batek Soraniera egiten baldin badu eta beste Kurmantxiera elkar ulergarria dira. Baina Kurmantxiera idazten da alfabeto latindarrez eta Soraniera egokitutako alfabeto arabiarrez. Beraz, Siriako kurduek, gehienek, Kurmantxiera zituzten minetzekiten idazten. Zeratik ez da bakarrekan gure kasuan norma bat ikasi ingardala, aurrena adostu eta gero besteok ikasiaz, baizik eta alfabeto bera ere ez zuten menderatzen. Orduan, eskola hauetan funtsean ikasten zutena zen alfabeto arabiar hori, beren hizkuntza Kurmantxiera idazteko. Han beste irudi bat, aipatu bezala, irakasle guzti hauek voluntarioak ziren, denboran poderioz irakasle hauek, sortu da administrazio bat nahiko solventia dana eta jende hau gaur egun soldatapean dago. Horrekin batera sortu ziren hau da, hemen dakazute Sirian inoizko lehen egunkari kurdua. Dago alde bat arabieraz, elebiduna da, arabieraz eta Kurmantxieraz. Eta oso adierazgarria da, ze kurduek aski jakin dute, eki asko eduki dute buruan, hainbat urtez, mende oso bat ez, arabierra izaki hizkuntz ofizial bakarra. Ezin zutela akats bere hain, ezin zutela Kurmantxiera inposatu eta beste hizkuntzak desagertarazi. Orduan, azken urte hauetan indute apostu bat, bai Kurmantxieraren aldekoa, bai arabieraren aldekoa eta siriakoaren aldekoa. Bertako kristauak, siriakoak, beren neo-arameo hizkuntzaz hitz egiten dute oraindik. Eta idatzi egiten dute, beren hizkuntzaz. Eta kurduek hori oso fresko eduki dute burun, oso garbi, eta argitalpen guztietan, hiru hizkuntz horiek gordetzen dira, mantentzen dira, eta baita telebistan ere, gain telebista kanala bakate eta telebista kanal horretan, Kurmantxierazko albisteak, arabieraz eta siriaraz. Hau dezute Rojavako parlamentua. 2014an kurduek argitaratu zuten konstituzio antzeko zerbait. Non hiru eskualde horien administrazioa marraztezan eta aldi berean non jasotzezan hiru hizkuntz horiek
hizkuntz ofizialak izango ziren, eskualde guzti horietan. Eta hau da, 2016-en martxan jarritako unibertsitatea. Urtea pasa eta nahi oso deigarri egiten albistetan komunikabideetan ez aurkitzea kurduen unibertsitateari buruzko erreportaje bat, ez? Nik medioi esaten nien lagunen, kateri izan du deo, baina esaten nien, hauek kurduak gerra baten erdian indute beren etxea defenditu Turkia horre onda, Asad horre onda, Estatu Islamikoa jakina, baina beren etxea defenditzeaz gain indute eraiki. Orduan, gerra baten erdian, kurduak eskolak ez ezik, unibertsitate bat ere eraiki dute. Unibertsitate honetan ikasten da kurdu filologia, arte ederrak eta ingeniaritza agronomoa. Dana kurduenaz. Hor dakazute arte ederretako areto bat. Zer gertatu honekin? Turkiaren erasoa diela eta eskualde hau 2018 Turkiak inbaditu zuen eta bertan zeon kampusa desagatu entzan jakina, ze gaur egun islamisten eskuetan dago, Turkiak ordaindutako islamisten eskuetan. Hau dezute Kobani badao kampus antzeko zerbait, oso xumea omen da, ez ezagutunik. Eta lehengo urteko urrian, Turkiarrek inbaditu zuten eskualdea, ere kanile izenekoa, amen do eskualdea, amen daun eskualdea, ez? Orduan, presio handia da, ez presioa ez dator Damaskotik, Damasko zein dago, kurduek zarene hauten, baina presioa datorkie Turkiari. Eta Turkiari, adirudi Turkiak nahi du nahi dezakela, ez? Ikusten ari da Kaukason gertatzen ari dana, ikusi dugu Lirian sartu dula eskua, Yemenen, Sirian, en fin, hori ere bertatik bertara kurduek pairatzen ari dira. Hau xeliteke Kurmantxerari buruzko nire laburpena azken 10 urteotako. Simultaneoki lehen ipatu duten bezala, nik lehenbiziko txangoa 2008 Rojavara inuen, gero 2011-2011an Libira jo nintzen. Orduan, suerte handia izan nun, ze sasoi hartan goratzen baldin bazate asko ipatzen Bengasi izeneko hiri bat. Eta Bengasin konzentratu zen gaztelarian dana. Nahi normalen nire lanagatik, nahi multzo horiek egitatzea, ez da pentsatu nuen, jendea Egiptotik sartzen nahi bada, ni Tunisiatik sartuko naiz. Eta konturatu gabe, eta nahi gabe, Amaziekin, bertako berberekin nintu, Libian. Hau da gazete, besatzet gehienak ezagutuko zutela Sarriren liburu hori, mairuak gara belaino artean. Ikaragarria, hortikan ateratako deklara, ez. Libiarrek, Libiako Amaziek, antzeko zerbait pairatu zuten Gaddafik poterean eman zituen 40 urte horietan. Bai Asadtarrak, bai Gaddafi, arabiar nazionalistak ziren, eta arabiar nazionalistak izaki, arabiarra ez den edozein herri ez da existitzen, edo ez du existitzeko eskubiderik. Gaddafik behin eta berriz errepikatzen zuen, berberea Amaziga, eta Amazikta dialekto gutxala da, eta honelako perlak botatzen dituen, ez? Orduan, zer rintzun Gaddafik? Jakina, Asadek bezala, kultura adierazpen oro deuseztatu. Amazik eta katena da, jatorriz, ibadia diela, ez diela, ez xiitak, ez sunitak. Orduan, ibadismoa da identitate ikur bat. Identitate ikurra izaki, Gaddafik intzuna izan zen, beraien apaiz ibadiak espetxean sartu edo fusilatu. Besatzetan ezagunik ezagula Gaddafiren liburu berdea, edo iraultza berdearen kontu hori, ez? 1973an abian jarritako prozesu horretan, iraultza berdearen prozesu horretan,
amazik kultura adierazpen oro deuseztapen batzan legez. Hau idatzita da. Hor da gazute Libiako mapa honetan, amaziren enklabeak, dao Zuara izeneko kostaldeko enklabe bat, mirari hutsa da, ze hauek handikan amazik peto-petoa dira, bere zitzen dute, eta ikusita arabiarrez inguratuta hozela, eta ez bakarrikan arabiarrez inguratuta egote hori baizik eta hemen dakatela Sabrata hainbat urte ziontzan Estatu Islamikoaren pean, eta bestaldean Tunisiako aldean dakate islamismoagatik oso ezaguna den Ben Garden izeneko beste herri bat. Orduan, gaur egun jende hau horre egotea handikan bereari usten, mirari hutsa da. Mendietan beste kontu bada, mendiek beti babesa ematen dute, ez? Orduan, mendietan, hor da gazuten Nafusa izeneko mendikatea, eta han dauden herri gehienak amazikatea. Gero hemen dakaztutena hau die Tuaregek Tamasek izeneko hizkuntza zite dute, baina amaziken familia handi horren barruan sartzen dira. Eta gero, bukaeran hitzen goet beraietaz, hemen bizi dira Tubuak. Tubuak dira herri saharar bat, Nilo saharar bat, eta antzeko prozesuari eutsi diote. Antzeko aurrekariak zazkaten, represioa zela eta gaur egun bizi-berritzen prozesu horren barruan daude, erabat mugitu. Zenbakiz gutxi dira amazigak, Libian 6 milioi dira totalean populazioa, eta horietatik aipatzen da 110 amaziga dela, orduan 600.000-aren bueltan. Pentsatzen aldin badu, Marokon populazioen erdia baino gehiago amaziga dela, eta Algerian eren bat duela 2 urte, itzeiten zenun beraiekin eta denek esaten zuten, danak ziren kartzelatik pasatakoak. Ezan bat urte emandakoak, orduan, ibadismoa kasu honetan, lehen aipatu bezala da, identitate ikur. 2011an Libian gerra hasten da, eta amazigek alako baten, amazigak konturatzen dira batetikan daudela arabiar nazionalistak, Gaddafiren agintepean, eta bestetikan islamistak. Orduan, kurduek inbezela aparte gelditzen dira. Neutraltasunaren aldeko apustu egiten dute. Esaten dutena da, nik neria kontrolatu nahi dut, nire territorioa, eta Gaddafi ez luego ez dut atxein. Hasiera baten, irautzarekin, altxamenduarekin bat egiten dute, minio Gaddafi erori aurretik hautsi egiten dute harremana. Gerra irantzuen bitartean zeon, transizio gobernu izeneko hori, ez? Gaddafi Tripolitzen handikan, minio matxinoen artean batzaron nolabaiteko aterki erakunde bat jende hori biltzen zuena, ez? Amazik erabakitzen dute haustea. Nik 2011an, abuztu hartan, elkarrizketan nion behien lider bati eta esan zidan, jabetu beha betiko diskursoa diela, ez? Edo arabiar nazionalismoa, edo islamismoa, eta jende honek ezaka inongo asmorik gure aldeko aposturik, errekonozimendu aldetik, deus ezekieko. Orduan, kalera ateratzen dira. Hau da dokumento bat, bideo putre bat, baina aurra batu nu, guandikan gerra indarren zeola, hau izan zen Libiako lehen amazigerazko eskola. Bombardak eta jasaten egiten guandikan mendietan, eta lako baten, kaos horren erdian, eskolak antolatu zituzten, amazigera beren hizkuntza irakasteko. Ez da gabe 10 segundutxo batzuk.
parte zintezuten, nik honekin ez zentzen, honekin, amazigen ikurra da. Hizkuntza, izakia, eta lurraldea. Orduan, hau gertatzen ari izan, gerra baten erdian. Irakasleek esate zidaten, ez dakau libururik, ez dakau materialik, kantak besterik ez izkio erakusten, baina da, aitzaki bat kanpoan egon ez daitezen, kalean egon ez daitezen, ze bombak eroitzen dira eta nahi odeu beraiek gordeta izatean. Orduan, oso esanguratsua da, hauen kasuan ere, gerra baten erdian, baten eskolak ematen hastea. Honek adierazten dut zenolako gogoa zauzkaten galdutako denbora hori berreskuratzeko. Eta hau edazkazute, segurenik, Libian aterazien lehenengo amazigerazko argitalpenak. Argitalpen xumeak dira jakina, fotokopiak egite zituzten. Eta fotokopi horietan batez egite zuten, afikatzen baldin bazate, elebiduna da, dakazute alde bat arabieraz eta beste bat tamazikteraz. Orduan, kurduekin gertatu bezala hauek ikasin bartzuten beste alfabeto bat. Kasu honetan etzan latindarra baizik eta tifinak izenekoa. Hau da, 2000 urte baino gehiago ditue alfabeto zar bat, amazigena. Orduan, lehenbiziko argitalpen horietan, bilatze zan erakuste alfabeto hori. Naiz eta jende gehienak internetai esker mendaratzen zuela. Lehenbiziko irratsaioak amazigeraz, gerra parteak ere emate ziren amazigeraz, eta lehenbiziko programa telebistako amazigeraz itezan Katarretik. Katarrek sekulako bidua inbertituzun gerra hartan, eta alako batean jabetu zen, matxinoen artean, hasierako matxinoen artean, amazigek ere tartean zeduela, orduan esan zuten, bale. Egunean, ordu beteko saiotxo bat emango izeu, eta zuen hizkuntza erabili, helburua zen, Katarrena zen, altxamenduari babesa ematea eta azkenin lortzea lortu zen, Gaddafi kanporatzea. Bitxia da, sesoi hartako argazki hauetan beti eramate dute agerian dakate Libiako bandera berria guna da erregaren bandera zarra. Gaddafi ostean erabilidan bandera berria gaur egun Libiako amaziek ezakate inongo atxikimendurik bandera horrekin. Mutil honen kasuan, honek esatezian odontologia ikasten ari izala Golfon, Dubai izan daiteke, izango zen, Dubai. Odontologia ikasten ari izala bukatze hartzeola, baina justu gerrak eztan da eta ezintzula angel ditu, ezintzula Dubai angel ditu, eta erabakizula etxera bultatzea. Etzala gai, etzula bere burua ikusten arma batekin borrokatzen, inoskain nintzen, eta zer rindezake. Bat ematek esan honen zion, abots politia zaukala eta esan zion, intzazu irratsaio. Amazigerazko lehenbiziko irratsaio, lehenbitan. Eta eskola jakina. Hor da gaztuten eskatoria da, 2014 ateatako argazkia. Argazki hoztikan, fotokopia haietatik pasaria ganorazko liburuetara. Eta liburu horiek erabiltzen dira beren eskoletan. Hor da gaztute alfabetua. Eta politia zen eskola hartan zeuden bi ume, bata Jordaniakoa eta bestea Irakiar jatorrikoa, baina gazte zuten bestekin batera amazigera, eta etxean arabila zuten batzuten ere, eskolan eta amaziktez hite zuten. Beraien aldarri izan da beti konstituzio onarpena izatea. Sirian kurduek ez dakate, eta Libia berrian ez dago konstituzio berririk. Intzan zirriborro bat. Eta zirriborro horretan, 2013an indako zirriborro horretan, etzan inongo aitorpenik ematen. Osea, etzan eipatu ereiten amazigak, tuarekak eta tubuak zeudenik Libian. Orduan hau da, zuaran, aurkitutako kartel bat, geratzen baldin batzate, ingelesez, arabieraz eta tamazikteraz. Hauek ere, elebitasun horren aldeko apustua egin dute ikusita beraile jasandakoa ez dula fruitu handirik ezin duzula baztertu hizkuntza berri baten, berri konkretu baten hizkuntza izateagatik. Anabasaren erdian, eske Libia da beste korapilo bat. Libian gaur egun daude bi gobernu, bata ekialdean
eta bestea Tripoli, mendebaldean. Gobernu bakoitzak hainbat potentzien babesa dauka. Gerra etengabea da, egon daike intensitate handiagoa edo txikiagoa, baina ezegonkortasuna da nagusi. Orduan, ezegonkortasun anabasa horren erdian Hamazik egin dutena izan da beren burua antolatu. Orduan, dakatena da Hamazik Kontseilu Gorenaren izeneko erakunde bat, non 10 udalerri horiek biltzen dira. Orduan, demokratikoki aukeratzen dituzte euren ordezkariak, kuota daude, genero berdintasuna egon dadin, dakate parlamento antzeko zerbait Tripolin, elkartzen die hirian behin, batzuk ezin dute, egoera delate, eskotan karretera moztuta dauzte, edo bombardaketa da, edo auskalo zer gertatu da. Minau da, beren administrazio propioa. Orduan, kurdua bezala, berari eutxi diote. Honek oso konponbide eskasa dauka, lehenko azten hitzeiten unango lagun batekin, zorako lagun batekin, eta esatezian, etzula ikusten konponbide bat, ez epe motzera baizikan, epe ertainera ere Libia osoan. Orduan, panorama horren aurrean erabaki dute antolatzea. Eta, ikusi dituzute eskola horiek, eskola bezala, badazkate beren kulturretxeak, beren indar armatuak, eta beren batzordeak liburuen edukiak ikuskatzeko. Zerate, 2016an nintzala, entzan batzorde bat elkartu nintzan, ikuskatzeko liburu berriak. Karo, porrotindako estatu baten liburuak, testu liburuak ez dira ekoizten. Zeinek ekoizten ditu? Saudi Arabiak. Saudi Arabiak alako baten erabakitzen du, lasai. Nik argitaratuko ditut eskola liburuak hemen eta bialduko izkizu. Liburuak jaso, gauza da, tamazikterazko liburuak egotea, bera ekoizte dituzte. Matematika edo gainontzeko edukik, guandikan arabiraz ematen dira batez ere. Ari dira eriotzen pixkanaka. Guan igual eduki guztik daude, gure 5. maila izango zana, segarren mailatik gora, hizkuntza besterik ez dakate, gainontzeko asignatura guztik, arabiraz dazkate. Orduan, ikuskatu behar zituzten liburuak. Zerate, arrasto salafistak aurkitu zituztelako hasta matematikako liburuetan. Orduan, intzuten kriba bat, eta erabakintzuten zertzan onargarria eta zer ez. Hau da, gabinete horrek, kontseilu horrek egiten gauzetako bat, ez? Eta garrantzi handikoa da. Hau edazkazute testu liburuak, zemarren mailakoak izango diren hauek, baina, berriz ere, bolondrez talde bat elkartzen da, dirua lortzen dute eta liburu horiek ekoizten dute umeak ikas ditzake. Eta hau da eskola arrunt bat. Orduan, eskola horietan normaltasun osoz, ume horiek tamazikteraz egiten dute. Eta 2017 jarri zuten martxan Tamazik filologia, zuara eskualde horretan, kostaldeko eskualdean, eta orduan, egun ere unibertsitatean ikas dezakete beren hizkuntza lehenbiziko aldez. 2017 eta 2018 esateziaten Marokotik garrabaz dutela irakasleak, ze bertako jendea guandikan etzela formatuta, demoran poderioz, orduko ikasle, bertako irakasleak izan dutela. Lehenbiziko urte horietan, Marokotik eta Algeriatik iriste ziren irakasleak. Eta bukatzeko, dakat irudi hau. Leheno, aipatu dizuet Tubu herria, Basamortuko herri hori. Tubu herria Gaddafiren behan sufrituzun ikaragar. Baina, herri hau banatuta dago Niger, Txad eta Libiako mugen artean, ez? Historia pixkamenderatzen duena, jakingo du, Gaddafi saiatu zela Txadeko ipar eskualde hura mendean hartzen, eskualde hartan Tubuak ziren bertakoak. Orduan, 2013 ona beren kultur eta hizkuntz bizi berritze prozesu horri eutsi diote Tubuek. Eta Amazigen laguntzaz. Hauek ez dute jaso
kanpoko inongo laguntzarik kanpotik. Amaziek antolatu dira, amaziek konturatu ziren gutxiengoak batu inbartziela Libian, eta esate zidatena, ez? Jabetu geha, tubu kontseilu sendo bat, gure mesederako ere badela. Orduan, eskolak ez ezik, edo hizkuntze liburuak ez ezik, laguntzen diete hauteskundeak burutzen, edo eren burua antolatzen. Eredu politia da, historio politia da, ze azken finean da, jende honek ze laguntza hori du. Ez du inoren laguntza hori, ez gai galdetuta bai. Hasteko jende gutxi daki Libian berberak eritzen dira oraindik, eta bestetik ez dago gure alde induen herrialderik. Orduan, bakarrikan dago, ez? Orduan, euren artean laguntzen ari dira. Eta horrei eskerrak, tubuak, tubu unek, lehenbiziko aldiz beren historian, ikas dezakete beren hizkuntza. Bueno, zakite repaso azkarregia izan da, nire helburua izan gaur, gutxi gora era, helaraztea nola biratuan prozesu hau, bi eskualde hauetan, eta nahi nun, aztu zait esatea, Euskalduna izatean zaudela, Libia baten edo Rojava baten ikusten dituzu esfortzuak, jendearen esfortzuak eta jendearen kemena, hizkuntza bizi berritzeko, gurea ere burura zetorki da. Orduan, hein handi baten niretzako izan da, bizitzea, sasoi baten bizizan genuna hemen ikastolekin. Horatzen ez txikitan, horatu bezala, ikas materiala eta irakasleak ikusten zuten, eta fotokopiak ikusten zituzten euskarazko eskolak emana bizateko ez. Badana oso errepikak horra itezketen, eta askotan pentsatu, oso prozesu simetrikoak ikusi ditutela bai Sirian, baita Libian ere, baina bestaldetik normala da, ze aurrekariak oso antzekoa dira, ez? Kasu hortan, pentsatzen zute, Franco berroi urte eman bazituen boterean, Gaddafik berroi eta eman zituen, ez? Urte guzti horietan, hizkuntz hauek erabat zapalduta zeuden. Nik honekin bukatzen denen emanaldia, baldin bazkazute galderak edo komentarioak, edo zuen zo. Galdera asko, lehenengo eta bain eskerrik asko, antolatzaileei, baina zuri, zola mentaldia. Ni nahiko eskamila naiz, historia eta datu asko, bideoa dago guzterrak, egeton esango dugu, datu batzuk importantzia dira eta esperatu bat dut. Galdera, zehazat, erdi eratzen duzuzu, batzen alfabetoarena. Horre erakutsi duzu eskola... Hau, Libian edo... Bai, Libian. Esan duzu, alfabeto zara, irudaz, ez da, amazijeraz, arazoetako bat, nire hemen gurasoekin amazijeraz gutxi detektatzen ditut. Hortaz ere beran, oso, ez da asko kontrolatu nintzela. Arabiatzat ditugun asko edo amazijeraz direla, eta beste bat baina ez identidade bat edo, baina eta orduan pintzat, igual saiatu naiz eskolatu zinguruan, igual amazijera zera, baina gutxi edaz, edo gutxi detektatu ditut eta orduan be egoera batzutan arrodaz, igual lapurrikan itxin dagoen buru eta gurekin nahi egintzi edo zera, baina gero ez dagoen nahi egutegian euren alfabeto, euren amazija berazea. Zuten nahi. Eta argudioetako bat da, ez daukatela, ez da idazten, eta ez dagoela alfabetetik. Hauek Algerianak, kasunetan Algeria. Eta, guztuko ez dakit hontaz gauza askorik, eta guztuko jate jakin Libian, Libiarrak ez ditut ezautzen, ja, ze alfabeto, eta zergatik paradigma da jesu, gauza nire jakit. Hori da galdera. Libian erabiltzen dute tifinak izeneko hau.
Antza, 2100 urte baino gehiago dituen alfabetoa. Algerian aldiz latinoa erabiltzen dute. Hau ere erabiltzen dute. Baina hemendikan ez da erabat adostu zein erabili. Marokon tifinaga erabiltzen dute. Marokoarrentzat oso berria da eta pentsatu behar da bai amaziak, bai kurduak, bien kasuan, beren bizilaguna beraien gainen inposatu nahi izan dela zibilizazio arabiarra. Eta pentsatu behar dut Korana arabieraz idatzita daula. Eta arabiera dela jainkoaren hizkuntza. Orduan, diglosia da sekulakoa jende honen aurrean, jende honen artean. Intelektual sorta bat topatuko zu oso aktiboa dana eta oso sutsua eta erabat jabetuta dana bere kultur eskubideetaz. Jende xumea, batez ere erlijioso baldin bada, da sasoi baten Euskal Herrian genduna, ez? Herrietako jendea, nekazal mundukoa boronoak, esaten genduna honen, eta berbeia, ganorazko hizkuntz bat hitz egiten duna, gaztelania. Ni horatzen ez ikastola baten, eskola baten inguna ordezkapen bat, eta klase baten zeuden 2 marrokiar. Eta nik beti galdera bera integietan. Zertza arabea, ala berberia. Eta ez da, normalen erantzun dute besterik gara. Bat arabea zen, eta bestak esan intziaten lankidek Sahara bezala, Mendebaldeko Saharako. Mendebaldeko Saharako, bai? Galdetu nion eta gero berberea ezan, kutoratu nintzen berberea ezala. Berak esatezun, berak nahi zu atentzioa bere ganatu, eta Mendebaldeko Sahararen auzia aski ezaguna du hemen, eta kanpaina egite ziren eskola egiten dira, zorionez eskola gauzitan, eta hau beste. Eta tipuak, atentzio hori eskuratzearen esatezun Mendebaldeko Sahararra zala. Binen bere ala jabetu nintzen, bera berberea zala. Bere gurasoak ezautu nitu nahi, etxean berberez, tamazikteraz besterik etzan egiten, argitzearen, arabiera eta tamaziktera zigero desberdina dira. Ez ezagun pentsatu, seguro ez dala inorri pentsatzen unik, askotan errepikat entzungo ez dute, dala arabiaren, grafik esatezunen, arabiaren dialekto bat. Eta pentsatu ere, biadar desberdina dira. Ordan, mutilloren etxean amazik peito-peitoak ziren. Baina gurasoak oso religiosoak ziren. Ordan, arabieraren pisua karga hori oso handia zen. Eta esango nuke gaur Marokon, sauduzpen bate errifera baldin bazoaz, rifeinoak oso aktiboa dira eta politikoki oso sutsuak. Baina beste hainbat eskualdetan, etxe barruk kontua besterik ez da, eraba minorizatua. Zen galdera bueltatu zuen, hasi nahi zen. Baina bai, alfabetoa erabiltzen duten, nahiz eta Algerian biak erabiltzen duzen. Ados, baina, Algerian biak. Hai. Guretutan eukan hiru zeudela eztabaida. Hiru zeudela hor, osaldakorra da estatuaren arabera. Bai, gertatzen da. Ze aukera dauden edo zerren alde egiten duten, estatu diferentetan edo, harremana zuzen duzu bezala, Libiara ematen da dituzte irakasleak, Marokotik, Algeriatik alfabeto bat emango dute. Gertatzen da, pentsatu bat herrialde haietan bizitzen nahi diela guandik, berroi urtez, hemen bizizan eduna. Orduan, dana lotzeke dago, dana adosteke, hizkuntza normalizatzea egoera horretan oso zaila da. Eta daude, hasierako korronte horiek, ez? Ohiko alfabeto arabili, libiar batek esatezian, behaintzako zala kats bat, erroretan. Erabil bat zala alfabeto latinoa. Alfabeto latino horrek konektatu gozizun Europarekin edo Mendebaldearekin, ez? Eta beste aldiz, iturriak, iPhone-erak, portatiz mugiko horretako, badaude, daien alfabetoaz normal komunikatzen dute behen artin. Bez, baldimo beste galderarik, baldimo bota, urrengo galdera baldimo. Frantzesak berdoz bera egiten du, estatuko hizkuntzekin katua ditzen dira, ez da? Bakatzen du, beste galdera bat da, galdera gabitzaren, nire kezketako bat, hori zautzea bada, baina gero hemen nola aniztasun hori batu eta nola erakutsita hori. Eta,
Mohanty Martínez autuko duzu igual, etorri izan dela urte bat, baina ez dut da. No, repeto? Mohanty Martínez. Garabidekoekin? Ere bai. Lidia Pamaziga? Era, bai, hori da, Lidia. Zoarako, bai. Eta, bueno, nik horrekin ikasi nagoan, profesionala pixka bat, eta geratzeko ez nagoan, ez, gero, horre izan. Katalunian, Orduan, Garabidekin, nik ezagutzen, Garabidekin etorri izan bat, Lidia Pamaziga. ez matut izango dira, gero nik irakurri dut, aplikaratu duzuen zerbait, edo, asunta, ezkero izan da. Ikusi nola bide bat izatezuna, Katalunian, hirugarren gehien hitz egiten da hirugarren hizkuntza da. Eta gero gainera, Martin izan zen, aipatu zuena, hau ez, baina egizutuzte badako akordio batzuk, eta generalitatak, generalitatak, eta justo bideokoa, nahi guan jat, edo ez, komunidadea amazijaren artean, irakatsi zedin amazija. Hemen eskola batzutan arabe irakasten den bezala, leku batzutan, hori generalitatak edo hori bazeukan. Eta, klar, nik ikusten dut, zoazio komunidade indartsua, ez da. Eta Euskal Herrian, saiatu nazenean, Euskal Herrian, nire inguruan, Alde Zaharrean, Gasteizen, eta nire zure bezala, eta ez dutela aurkitzen inor, ditzaldi bat emateko, umeekin eskolara joateko, ez dakit, ikustotena da, ez dakit, zailtasuna kontutzen ditut, ez dakit, proiektu berri, edo daukazue, edo gartatzeko pixka bat azaleratzeko, edo batzutan azarreak erosatzen dira, eskola, parrokiak direnak, edo jerrea direnak, edo eskutat egiten dute, ez dakit, batzutan, ez dakit nola, ez dakit erreferentzia dira daukazuen, Katalunian oso aktiboa dira eta incluso ikasmateriala ekoiztu dute. Baina Euskal Herrin, bakit Bilbon badala talde sendo bat, bere bar izeneko taberna baten. Baina hori lortu dezakegu, gero zure mila ematen baldin baiatzu, lortu dezakezu. Mila esker, itzaldiagatik, eta nik galdetzen nahi duzun, kurduei buruz kontatu duzu nola gerra garaian bizi berritze prozesua, eta nola sortu eskola, universitatea, eta gero, Turkia sartzen denean lurraldera, horrukatu da itzaldia, baina oain nola ikusten duzu egoera, edo universitatea bera ere fakultate bat desagertu da, bestea geratzen da, nola dago gaur egun egoera? Bai, egoera da... Bai, hau edia kurduen jatorrizko eskualdeak. Gero, geopolitika dela eta kurduak indute olako zatiketa bat, Eufrates ekialdea hartzen duna, eta intzuten sortu entitate politiko bat Rojava ez dana. Rojava izango litzateke hau. Rojava ditzen duguna da hau, hiru eskualdea. Gero, administrazio hau, araekin batera egindako administrazio hau da, Siria ipar-ekialdeko administrazioa, ANES, bere ingelesaren akronimoarekin. Beraz, Amerikarrek lehengo urtea hasieran, aipatu zuten Trumpek abisatu zuen ospa ingo zula. Eta Amerikarrek ospa egiten baldin badute, gauza jakina zen, danok genekigun Turkiarrek sartu ingo ziren. 2011-tik ona kurduak ate guztia jo dituzte. Egon dira Moskun, egon dira Bruselan, egon dira Estatu Batutan, laguntza esker toki guztietan. Jaso duten laguntza bakarra izan da, halako baten, Estatu Islamikoaren kontra borrokatu bartzalako, Amerikarrek eta Europa jabetu zen, jende hau trebea zala eta beren etxea defenditzen ari zela, beraz, bazan aktore sendo bat. Horretarako babesa eman zitzaien, baina, etin da, beraien aldeko ez da apustu politikorik egin beraien alde.
ez da inoiz esan, kurduek eskubidea dakatea autonomia beren eskualde autonomoa izateko Siria barruan. Inogarin da, logistikoki, batez airetik lagundu. Hori desagertu zanin, aire kobertura hori Afrin galdu zuten. Claro, Turkia da, NATO-ko ejertzitorik, ez dakit handiena ez, pero bigarren edo hirugarren handiena. Horren kontra, airetik datorren eraso baten kontra ezer gutxi daiteke. Pixkana galtzen jundia, ez? Iragan urrian, galdu dintzuten leheno aipatutako eskualdea, Zerekanile izeneko. Orduan, pixkana, Turkia mendean hartzen ari da muga. Jarraitzen dute, unibertsitatea hor dago, bestaldetik desplazatu, 1.000 desplazatu daude, zailtasun handia daude, eta nahi zuten hasiera baten Damaskorekin tratu batera egitzitza. Azken fin, kurduen apustu ez da izan Siria guztia, baizekan autonomia antzeko zerbait izatea eta herrialdea demokratizatzea. Orduan, etengabe eta jarraitzen dute Damaskorekin izketan, baina Damaskok ez du brisarik. Damasko bazai da, baina Damaskok ja ez du indarrek, ez daka ejezitorik. Lehengo urrian, han fronte mintzala ikusten dituen Asaren soldaduak zapatilletan. Zakaten ez da botak ere, Asaren ejertzitua erabat erraustuta da. Orduan, eusten ari dira, Amerikarrak hor jarraitzuten bitartean, gutxi gora bera, bizirik jarraituko duten, baina ospaite dutenean, Trump anistanik ospaingo du, eta Iraketik ere, bera, Siriatik ospaite baldin baduten, baldituko dira Turkiaren eskuetan. Eta hor, eskua sartu dezaken bakarra da Errusia. Errusia da Damaskoren aliatua. Orduan, halako baten Asadek eta kurduek adostasun batera iritsi beharko dira. Baina izango da adostasun oso makala kurduentzat. Un acuerdo a la baja. Eta momentuz administrazioa hor daude. Soldatak iristen dira, petrolioa bada, hortaz bizi dira. Eskolak erekita daude, guan virusarekin eta ez, itxita daude, Iraken ere itxita daude, virusa dela eta ez. Eta unibertsitatea ari dira online, ni naiz erotuta, online ikastorak ematen ingeles filologiako departamentu horretan, ez, bolontiz. Zaltasuna handiei, erronka handia da, baina hor jarraitzen dut. Ez dakit erantzun dizu. Bai. Nik galdera dikutza daukat. Esan duzu hizkuntza gutxituekiko sentsibilitate hori baduzula eta gogoa ezagutzeko eta esan izan duzu kurdueraz eta mazikeraz gain beste batzuekin ere harremana duzula eta ez dakit baduzun horrela esperientzia edo komunitate kutxunik eta bigarren galdera litzateke ikusita zure kideak edo beste kontu batzuetan aritzen direla, nola erreakzionatzen dute ikusita zu hizkuntza gutxituekin ari zarela eta beraiek beste nolabait esatearen onda zehar ezberdin batean? Komunitate kutuna, nik kutuna, kurduak kutuna azkat. Kurduak, berbereak eta balutxeak herri horiekin egin delan azkeneko ia 20 urtetan, ez? Eta nire kidek, normalen espainolek ez dute ulertzen. Espainolek pensatzen dute kurdu eta zitzeite detela euskalduna naizelako. Eta ez dute ulertzen, nik aniztasuna ospatzen detela. Nazionalista izan ala ez dakaz errikusirik. Beraientzako da, beti historia sekundario bat, eta penagarria da, 2012, hortik han nengola Siriako iparrekialde horretan, bakarrikan nengon zan historio benetan ederra, benetako irautz bat. Hau da, ikusi dudan irautz bakarra. Ikusi ditut altxamendu asko, eta fronte asko, eta tiro asko, ikusi dudan irautza bakarra hau izan da. Eta ez zion interesik, eta interesan nola piztu zen, Kobaniko seti bat zela, eta alako baten agertu ziren albistetan emakume kurduak, emakume eder haiek, ez? Emakume berlariak. Eta karo, zan gozoki bat, jendeak, nire lankidek, saurit ez duten errex, emakume bat borrokatzen ekialdo behian. Eta editore batek galdetu ziren, zeatik ez dira zuen ikian batu historio bat, eta esan duela marroste eskaini nizun, emakumeak ez dira borrokatzen hasi, eta ez zenien erantzun ere egin. Orduan, da patetikoa. Bapaten ikusi gendun eskaparate bilakatu ziren honetako eta gero txarrerako. Emakume kurdua da namazki, 30 urte borrokatzen. Gizonezlekin batera mendietan, ez?
Orduan, nik bai sentitu etela hori ez, batez Espainialdeko lagunekin, ara beti, euskalduna da eta zen nahi zen. Eta pobrea da oso. Nik aniztasuna maite, nik Osetiara baldin mani joa, itzengoet Osetiarrekin, eta jongo naiz herri galdu batera non azken Georgiarra gelditzen den, eta Georgiarrarekin ere itzengoet, ez? Baina die beste klabe batzen. Nik, ez luego, ez dut inoiz gaina batek esatezian, bai, eski nik ingo nuke olako historio bat, baina gero ez duzu galdentzen, ez duzu saltzen. Hau da, hori saltzen den historioa. Nik ez dut inoiz problemaik auki historioa hauek kolokatzeko, eta gaina historioa temporalak izaki, hau da, historio horietako bat, 1000 betera daitekena, edo amendik 1000 betera, ez? Eta medioak olako historia nahi duzte. Nik ikotzute galdera bat pixka bat, azkeneko bidozun esperientzia, ez? Itxasuntzi batzen egon zara, eta bizi duzun, esaldi baten, esateko moduan, ze esperientzia eduki duzun, ez? Ze esperientzia lazgarri, positiboa, pixka bat, hori... Aurkezpen hau inbartzen, azaro iraila bukaeran, eta ni sartu nintzen berreskate barko batean Liriako kostaldera, baina 2 aste eman partez izan dira 6, kuarentena dela, eta gero portua lortzeko zailtasuna direla, eta sasoi baten aholako barkutan berreskate egiten zanin, kapitainak egitezun Italiara ditu, Maltara ditu, eta gara jasotzen portua. Azkeneko honetan eman dituzte 10 egun. 300 lagun, 37 metroko barko baten, ez? Covid-a tartean, izan da amez gaiztu bat, ez? Beragintzako bat, ez? Eta horregatik atzeratu da emanaldia. Bai, esperientzia potentea. Baina tristea, ikusita gure esi hori gero eta handia bada. Baduzu beste galderarik edo komentariorik edo? Eskerrik asko. Berriz etortzeagatik, holako balditxarrakin, eta ondo segita ez da. Gogoratu esan bezala, horrengo hitzaldia gaur 8 izango dela, zorabierari buruzkoa, Iban Igartuak emango du, eta horrengo astezkenean, 7etan, hau janedaren. Bukerna astu zait, aurtengo hitzaldia koordinatzen Ainhoa Moren eta ni Beñatara joritu gara. Eta edozein zalantza edo gomendio edo baduzue beti dira ongitorriak, eta bera izan dagoa eskerrik asko etortzean.